uste dut hobetzen ari garela. Del gobierno, de los ayuntamientos, agero, hezkuntza sailburua. Gaurko gazteak presago zela, ez dakit gure bizimodua eta aldatzeko planeta zain. Eta eskerrik asko guztioi. Itxoin pizka bat. Gazteek, itxoin pizka bat. Isiltasunean, baina, hor bildu ditugu 30 ikastetxeek egindako ekintzaren bat, gogoratzeko hau zer izan den. Orain egiten dugu talde argazkia. Arrobian lanbide heziketaren ikastola. Fundación Escuelas Ventades. Orain berrizten dituzten ikastetxeak. Carmelita Sagrado Corazón. La Huacheta ikastola. El Regato ikastetxea. Beurko Bigarren Hezkuntzaren Institutua.
Miro Campuzano, Lanbide Heziketaren Institutua. La Inmaculada Hijas de Jesús ikastetxean. Diego Berguizes Otxarkoaga ikastetxean. Nuestra Señora del Pilar ikastetxea. Otxarkoaga Lanbide Heziketaren ikastetxea. Allende Salazar Haur eta Lehen Hezkuntzaren ikastetxe publikoa. Juan Orobiogoitia, Bigarren Hezkuntzaren Institutua. Asular, Bigarren Hezkuntzaren Institutua. Asular. Franciscanas de Montpellier ikastetxea. Bizkaia ikastetxea. Urtxebarri, Bigarren Hezkuntzaren Institutua. San José de Floreaga ikastetxea.
Azkoitia bigarren hezkuntzaren institutua. Beasain bigarren hezkuntzaren institutua. Ipintza bigarren hezkuntzaren institutua. EASO Politeknikoa Lanbide Heziketaren institutua. Astegi ikastola. Eta amaitzeko, azkena, Egape ikastola, bigarren hezkuntzaren institutua.